gaurko eguna ederra izango dalako, bestak beste zuzeneko musika ekarriko digu. Iparragirre, Gontzal Mendibilek, Iparragirren azalien sartute egongo zara. Gontzal, arratsaldeon. Bueno, ze liburu ederrak ekarri dizkidazun, hau honek badiez benetako oparizek, zuek badakizuen niri zer gustatu, eta liburu zarratan ibili zara, apurtxuet... Bueno, aspaldikoa da liburu hau. Bakizu nik neure herriagaz batera egin eban, aspaldia, musikala, eta gero egin genduen, dokumentazio zendo bat, eta liburu hau da, Iparragirretaz egindan, ez dakit, onena, baina onenetarikoa bai, oso zendua, eta bueno, hau da, hogei bat urte badukaz. Eta hortik atara dugu baita, Bilbori eskeniko dut zagun, kantu barria. Hori da, arakatzen ibili zara, kantu barri bat osatu berela entzungo duguna gainera. Domeka hau egun berezia da, zuentzat, Arriaga, antzokian. Bai. Iparragirreri buruzko ikuskizun hori, ensaioetan sartute buru belarri, Gontzal apurtxuet urduri be bai, honelako gauzak eskaintzeko, ardura hori, ez da? Bai, ardura eta ona da ardura izatea, beti, nahiz eta urteak geroan, bai, ardura beti egoten da. Baina, Iparragirren azalean sartuta nago lehen bez, aspaldi baten. Eta nik Domekan enaz izango Gontzal, izango naz Iparragirre, bixar da guzti, eta txapela, eta, handi nonbaitetik datorona, bere bizitza kontatzera eta kantatzera batez be. 100 urte bere jaiotzatik, 2020 urtea horregaitik da berezia be bai, eta egin dugu Euskal Telebistan be izan dugu guk sortea programa berezien bat, aurkezteko eta bertan egoteko be bai. Bada figura bat erreibindikatzen duguna 100 urtera, berreskuratzen duguna, kasu askotan be bai, eta bere modernotasuna eta bere bizitza erreibindikatzen duguna. Zelan hurbiltzen zara zeu figura horretara, Iparragirre noiz deskubritzen duzu, zergaitik da garrantzitsua Iparragirre? Bueno, nik deskubritu txiki-txikitan, Iparragirren kantuak ezagunak dira eta kantatu be bai. Baina nik amets bat izan eban, benetako amets bat, 92ko erregen egunean. Eta agertu jatan, gure gizarduen Iparragirre, eta orduan esan untzan neure herriko alkatea zan, neure lehengusua, hiljakoen zori txarrez, Sabin Intxorraga izan untzan. Zu, musikal bat egiteko goa daukat, gure herriagaz batera, zehan durien, ohitura dago beti danik, antzerkirakoa, ez? Horrela ginen prestetan, ni Arantza Zoroia nintzen, gidoia idazten eta anego nintzen 3 hilabete bajatu nintzen gidoia egin da neukan, gero bere kantuak eta beste kantu batzu egin ganduzan, eta zen hori deukaz 1200 bestale. Ia 4.000-tik gora pertsona etorri ziren biegunetan bertako jaietan. Izan zen, arrakasta izugarri. Eta gero handi egazi ginen egin batekutan egin genduzan, Bilbon, Gasteizen, Iruñan, Donostian, eta horte hasi ginen, da gero etorri zen liburu bat, daukazuen liburua eskuetara. Abeslaria, musikaria, soldadua, erromantiko esaten da nien, berak bidaiatu egingo duelako, eta bere biografiari buruz galdetuko dizut, baina momentu baten Euskal Herretik aterata, lehenengo karlista da, eta gero Parisen ibiliko da, Europako hainbat hiriburutan ibiliko da, bertako bohemian murgilduta egongo da, bere bizarra sasoiko hipster bazalako, sasoiko moderno bat zalako. Guztiz, bohemio romantikoa. Eta erromantizismo hori apurtxu bet herriaren izaera berreskuratu beharra gure hizkuntza bizi zuen, ez da? Sasoiko erromantizismotik edaten zuen gizon bat? Bai, gu garena eta izan garena eta gure kultura sustatu eta batez be kanporatu eban Iparragirrek eta lehenengo tarikoa zan. Zupentzatu oraindik Sabino Arana jaioteko eguan. Eta berak egindako kantu asko eta zelan ez, Gernikako Arbola zen apur bat, borduko himno bihurtu zen, ere zerkia bihurtu zen. Eta jenteak, bere ganatu eban eta oso ezagun egin zen. Zupentza, Bilbon bertan, Biturra etorri zinea, 1851 urtean, hor egin ebazan lehenengo notatxoak Gernikako Arbolaenak, Bilbo orduan 15.000 biztal beste girek eukazan, ez zeko esan. Madrilen gero, Euskaldun pilo bat aurretik, bere baina aurretagoa joan dakoak, han popularizatu zen, Gernikako Arbola, eta gero esan behar da, urrengo urtean, 1854an, Urkiolan, bagizu San Antonio egunean, erromesak eta gaur joaten da, ez? Han 6.000 personan aurrean kantatu egaz hainbat kantu eta tartean Gernikako Arbola. Karo, han egon zan diputado liberal bat, da esan eban tipu hau oso peligroso esan daiteke, zehan txapela gora eta gentea bizkortu eban guztiz, ez? Gernikako Arbolagaz zer gertatu jako, bandi lasterrera, kartzelatu eben, eta gero Tolosa, bakizu, zibilak esan hau, tekantu zaguna, eta gero desterratu egin eben. Hori da, Gernikako Arbolarekin, sasoiko arrakasta bat, esaten zabiltzena, sasoian arrakastatxua dalako, bere karisma hori jendea mugitzeko bai, oso ligoia izan bai, antradanak beranatzen oso guapo ikusten da. Claro, zupentza... Eta esan dako, baten batek esan du kontuz.
Hau badabil, eta jendea badabil pizten, eta jendea badabil pizten onelako letrekin eta onelako kantuekin, eta, bueno, azkenien erbeste hori, hartzain ibiliko da bai, ez da, Ameriketan hori bezaguna da. Zuk esan duzu, Iparragirrek beti Euskal Herri ukan bihotzean, ez? Baina Euskal Herren gitxi bizi izan. Ze 12 urteken ja, bere gurasoak konfiteroak ziren, urretxukoak, Madrilera joan ziren, beste Euskaldun asko legez, bera ara joan zen gero, handik gazter etorri izan, 15 urte egiteko egualarik, Gernik bazera, gerra etorri izan, lehenko gerra karlistan, 5 urte eguan, berak ezaben onartu, zera, hitzarmena dena, Espartero eta Marotoren bezarka da, deitzen dena, Bergarako bezarka da, eta beste asko legez, milaka soldadulez, joan zan Frantziara. Tan ibili izan, komediantero ibili izan baitu urte askotan, Frantzian, Italian, Suizan, ona etorri izan, behar bada Rousseauk esate ban, gure arbola, Gernikako arbola dela askatasun arbola, berak hori, onartu eban, sartu eban Gernikako arbola, eta oso famatu bihurtu zen. Gernikako arbola eta bera, bai, ez? Gero kantu horiek, gazte-gaztetatik herritik kanpora, estrangerialdean pasade denpora. Ederrak. Herrialde guztietan tokionak badira, baina bihotzak diro. Zoaz Euskal Herria. Euskal Herria beti, karlistadak, zelan ulertzen dau, karlista da, eta lehenengo karlista horietan, Euskaldun asko, Don Carlosen alde jartzen dira, Isabel beste behan duen Maria Cristina ama eta bar, hori badakigu, apurtzuet foruen defentsan bere kasu honetan, ez da? Holanda, baina gero gertau zan, gerra galdu zan, erioz pila bat egon ziran, ondorio latzak, eta orduan berak baduk abertsu bat, da gero guk engen duen musikalean bezartu gendu, jangoiko eta arbola, doi apiatzen dau soaz, Juan Carlos Erregea hemendik, Carlos Erregea, ez? Joaz, tristura besterik ez duzu ekarri, eta hori gero berak kontra jartzen da horregatik, ez? Gerraren ondorioak izan ziren, benetan gogorrak, latzak. Eta asko legez, kanporatu zan, esan duguna, Frantziera, eta gero Ameriketara, beste milaka pertsona legez, ez? Musikari orduen egingo da, ez da? Euskal Herri kanpo ateratzen Gerran bertan, bera, tiko zera zan, bizia zan, eta tropa eta animatzen ibiltzen zala, eta handi gero, gerra maitu zanean, Frantziera joan zan, eta Lilen egon zan 4 urtez, Caroline Dupré zan famili oso ezaguna, aristokratak, eta nazi zan musika munduan, elite musika munduan, baina bera esan, hau da, musika klasiko elite hortako musika zaleaz, bera zan apurat, herri musika, eta zer egin eban, la Marseiesa kantatzen, egualarik, desterratu izan zen Frantziatik. Orduan ez zegoen, onartuta zera, debekatuta eguan Marseiesa, eta orduan, bi aldiz, hemen bai desterratua, han be bai... Pasadizo ezagun asko ditu, onelakoek. Pelikula bat egiteko pertsonaia da. Bai. Esaten gabiltzena, ze ondo pasatuko zuen? Onerako eta txarrerako? Bere azken egunak badakigu Euskal Herrira bueltatzen da, ondo eta txarto biak, Ondo eta txarto. Zeberak oso zera zan, ez? Romantiko esan dugu zutzua, grina eukan barruan, eta, gerra danontzako zan egorra, baina gero emigrazioa, eta Ameriketan, bera ona etorri zenean, etorri zan pentsaurik oso famatu zan, eta, foruak endu deuskuez, baina nik etorriko naz eta seguro berbiztuko dut guztia, eta baina gauzak aldatu ziren. Bere kantu bat nik ere gero zagun ez bedi galdu euskera, esate ban zorionez ez da, oaiki bihurtu, horrela bagagoz, hemendik egun urtera, ez euskerarik Euskal Herrik ez dugu izango, ez bedi galdu euskera. Zorionez ez da egi bihurtu. Baina bere azken urteak oso zerak izan, gorrak izan ziren. Familiek hartzekotan eguan, apenas eukan inongo laguntzarik, eta hil zan, zozo barro baserrian, pobre eta miseria dutzean, ez? Eta, baina bizitza betea eta 60 urtegaz. 60 urte, gazte, naiz eta itxura zar. Nahi zuena egiten, esaten duguna, sentitzen duzuna eta sinisten duzun egiten, jende askok ez daukalako horretarako aukerarik bez, eta batzuk, apustu egiten dute, ezta? Sinisten dudanaren alde. Gure romantiko zutzua. Bera bastan, romantiko zutzue alde horretatik. Eta gero euskal kontzientzia berbiztu da, hori esan dut, Sabino Arana jaioteko eguan, eta beti Euskal Herri bihotzean, beti. Hori kanpoan eta hemen, eta hori ipatzen da bere kantu gehienetan. Galdetu behar dizut, baina aurretik leku hartzeko eskatuko dizut, baina Gernikeko arbola Euskal Ereserki bihurtzeko behor sortzaile asko, eta jende ezagun asko badabiltzate, honelako batu zarete, eta egin duzu erreibindikazio hori, galdetuko dizut orain, egin duzu erreibindikazio hori,
zer dalata, zu hor ikustie, Ez da, normala da. argia da, bai, baina, beste batzu. politikari askok eta jende askok testu inguruan kokatu behar da, egindan kritika hori dalako apurtxu bete arbola bedeinkatu eta bar, jangoiku gora eta bera, baina testu inguruan kokatu behar da 200 urte dituen kantu bat da. Hori da, garaien garaikoa, orduan, jangoiko eta ipatzea 19. mendean, Agur Jauna bera eta asko dagoz, ez? Zergatik egin dugu, batetik 200 urte dira, bere jaio zeneko 200 urteak, eta gure izan dugu, lehen izan zana, garai baten izan zan, gure erreserkia, ez? Eta ez guaz ezeren kontra, inoren kontra. Gora eta gora, onartua dago Euskal Erkidego Autonomoan, parlamentuak onartu eban, baina Euskal Herri osorako, 7 herrialdetarako, behar gendun, edo uste dut, izan zana, berreskuratzea da gure asmoa, eta bai iparraldean, eta bai Nafarroan ere, hartzen da geure erreserkia dan legez. Eta hori txugera dugu, 7 herrialdetako erreserki bihurtzea izan dana gaurkoratzea. Hori da asmoa, ez? Hori da, eta, bagenituen irudi batzuk bai, hainbat jende bildu zarete eta eskari hori egiten, eta, Eta kulturatik egin dugu, historia eta kulturatik. Bakizu, politikaren gora bera beste gauza batzu dira, baina kulturgileak, 800 piku eta tartean gehienak musikariak. Izen ezagun asko, bai. Bai, musikariak, bai. Bortxe, abian dauen, saltxakarri du eta geure artien hasi gara gogoeta egiten honi buruz. Iparragirre, Arriaga Antzokian, azaroaren 29an, 200 urte, Jose Mari Iparragirre jaio zenetik, eta esan dira apurtxu bet Bilbora etorri zan, Gernikako Arbolako lehenengo notak berton, ze urte zaztazu? Bera etorri zan, lehenengoz 1851 urtean, 1851 urtean. Bilbok 15.000 biztana besterik ez, plaza berria orentxi inauguratu berria egoan, eta negoan, orduanek, pasteleria ditzen zer bat olako kafe antzoki edo, eta antxe, leku txiki da, aina hasi zan kantari, eta ezagun egin zan, eta handik ero, lasterrera, bizitzatzera joan zan, bakizu, gure literaturan sartu da ez. Honetira eskolatik etorteko orduak, 19 urte geroan, ez? Ama Madrilen egoan, ez? Bai. Eta, gero Madrilen oso entzutetxu bihurtu zan, zan, Madrila handia zan, eta gero euskaldun pilo bat ego zan bertan. Baina Iparragirre oso entzutetxu eta ospe hondiko gizona zan. Komiki bat neukanik nondik atarat egongo zan hori, gure amumak erregalata, eta estena bat basan amaren negar hori esaten. Bai. Eskoli asko luzatu datzen. 19 urte. Iparragirre Bilbo foruak, eta esan diazu, liburuetan arakatuta, eta purtsu bete kantu barri bat sortuta bai ikustuzunerako. Bera Bilbotik, Begoñatik ikusten da Bilbo, eta Bilbo eukan, ez hori bakarrik, 3-4 poema esanguratzua dagoz, liburu honetan, segu egon ginen tartean hau egiten geudenean, eta nik koordinatu eban, bai Joseba Olaso, eta baita Juan Agirre, biografoa eta historialegirak horregon ziren, eta gero politikariak, hizkuntzalariak, euskaltzainak, jente asko parte hartu du liburu honetan, ez? Etan, han errekuperatu genduan, Bilbao eta Forua pakiarentzat, kantua, poema. Orain Bilbon estrenaldi egingo duguna domeka honetan. Ez da gizuz nire zema guztataztezen honek liburuek. Entzungo dugu, zatitxu bet aukeratu duzu. Zatitxu bet, gero banda eta koroaz eta lauagotzetara eta baina zatitxu bat egingo dugu. Galdetu behar dizu dalako nortzuk batuko zareten, oholtza horretan, jendasko egongo zaretelako. Lagin txikitxu bet eta gainera kantu barria eta gero betiko kanturen bat bebai, faltan botatzen dugulako hemen, berbetan gauzen bitartien Iparragirre bekantuen eukitxie, Gontzal Artuleko emesedez, pozik gauz etorri zaralako, eta Iparragirre buruz, berbegiteko aitzakia daukagulako 200 urte, Jose Mari Iparragirre jaio zenetik, eta bimendera bagabiltza bere figura erreibindikatzen, esan dakoe, Euskal Herriko da, ideia hau sortu aurretik ere, euskaldunak nortzuk ziren eta gure hizkuntza zertzen eta esentzia hau guztia honi buruzko gogo eta romantikoak eginda eta egia esan plazer handiz entzengo dugu Bilbo eta Foruei buruzko hau be. Bidi Bilbao, zer polita da, orain Bilbao deritzona. Mundu guztien hartu du fama, merezimenduz duana. Bi aldiz gerra, bomba eta bala, Bilbao ezan ikara.
naiz eta jakin hilko zirala, numantziarrak bezala. Biba gure arbola, gora bedi gora, eta maite ez duena ez da euskalduna. Begoñatik da ikusgarria Lopez Aroren herria, hor bai hor dago jakinduria, hor euskaldunen argia. Orain laurak bat izango gera, oro beltza ta zuria. Zure ganatu laster behar da Euskal Herri guzia. Biba gure arbola, gora bedi gora, eta maite ez duena ez da euskalduna. Beste bi estrofa izango dira, 12 estrofa dira guztira, baina gaurkoz domekan egingo dugu harriagan guztiago. Eta apurtxu bete lehen esan duguna, kantu berri horrekin biografia egingo duzuen ez Iparragirrena bai, bere kantuak berreskuratu, Jose Mari Iparragirreren paperean egongo zarelako. Artista euskaldunari ezin falta, gitarra sartxo bat esate baterako. Gitarra sartxo bata neretzan laguna, honela ibiltzen da artista euskalduna. Egun batean pobre, beste batez jauna. Horrela ibiltzen da artista euskalduna. Naiztela Italian, oro bat Frantzian, bietan bilatu aniz malizian. Ikusten badetere, nik mundu guzia beti maitatuko bai Euskal Herria. Jaunak ematen badit neri osasuna, oraindik izango dut andregai bat ona. Hemen bade frantsesa interesaduna, baina nik nahiago dut utxik euskalduna. Apa, Gontzal. Bueno, ez da maitu, Gero Gontzale kantatuko digu beste kantu bat edo, baina badator maira, jabeteko dugulako ikuskizunari buruz galdetu nahi dizugulako. Arriagan esan dugu igande honetan, eta jendasko oholtza gainen, ohikoa da gainera, egin duzue, eta inoizkotan egin duzue Iparragirrei buruzko ikuskizuna bebai, nortzuk egongo zarete, zelan sortu zen, bebai, apurtxu bete ikuskizuna egiteko ideia, nortzuk batu zarete hemen? Bueno, zorionez egin daikegu edo horrela gagoz gatsi izan da. Urte hau danontzat izan da gatsa, ez? Nik urte terdi daroa ja apurat prestetan, ez? Eta kontzertuak egiteko tangeun gozan, hain balekutan. Baluarten adibidez Iruinan, zeran Gasteizen egiteko tangara urtarriak 8-9 data jarrita dago, baina gero, ikusi behar oain zer datorkun, ez? Eta hasiera baten Bilboko jaietan egitekoetan ginen, Bilboko bandagaz, eta Bilboko banda oso ederra da, eta Bilboko koral elkartea, sozia koral deitzen dena. Eta hasi ginen prestetan, eta zorionez, Arriagan domeka hontan egongo gara, oztopoak badagoz, bakizu, 400 pertsona bakarri sartu daiteke zuen, uste dozarre ja besteat dagozela, baina, ea aukera daukagun beste leku batzutan egiteko. Bilbo mintzat ederra izango da, gero aktoreak izango dira, 3 kantari neugaz, aparte, Marifeno Gale ezaguna da, berak egingo daue, Caroline Dupré, Iparragirren lagun Maitali izan ebana, Maitane Salvador, Bilboko kantari bat, berak egingo dau Manuela kantua, eta gero Ainhoa Tabullo da, EASO koroko abesbatzeko neskatila bat, Angela Papera, bagizu Angela, eta biak joan ziren Ameriketara. Gero, bi aktore egongo dira bertan, eta, oso eszenifikatuako da. Ni pixarra honegaz, jaunaz, eta nunbaitetik nator kontatzera nire bizitza, Iparragirren bizitza.
Angela eta bera, alabak izan zituzten, Sortzi. Batzuk. Sortzi. Angelak 17 urte eta bera 56. Joan zirenean, Ameriketara joan zirenean. Ameriketa bakizu hartzain egon zan. Hor ere egingo dugu gauza poli batzuk. Ameriketara du zanean, kronikak esaten da, eta liburu honetan agertzen da, eundak euskaldun egon zirela Buenos Airesko portuan, eta karo zelan ez, Gernikako argola, gaz, kantu harrera egin eutzien hori, ez, Gernikako argola gaz, eta zan benetan, oso entzutetxo bihurtu zen munduan zehar, ez? Argentinan eta Uruguayen egongo da bera. Batez be Uruguayen temporazko bai. Eta gero esan dakue, buelta hori Euskal Herria etorri beharra, bere esan dakue, zirkulua izten da apurtxo beti Iparragirreren bizitzan, zemalabak eta emaztea bertan utzita bebai, eta amaiera hori ez da. Bigarren karlista da, gerra galduta, apurtxo beti idealismo guztiak apurtuta bebai momentu baten. Bera joan zan, beste asko legez, 19. mendean Euskal Herria erdia kanporatu zan, pilo bat. Kanpoan jatorrizko askoz gehiago daukagu euskalduna bertan baino. Argentina, Uruguayen danean dago, ez? Eta Iparragire joan zen orduko ja asko egon ziranan. Eta baina beti bera antzegoan, baina hemen egoan. Hau da, beti Euskal Herria bihotzean, eta beti kantatzen Euskal Herriari eta bihotz minez, ez? Foruak 1876an kendu zituzten, orduan bera ezen eban, hori onartu dezan eban, onan ator eta berreskuratuko ditugu, baina gauzak okertu egin ziren guztiz. Eta azkenean lehen esan duguna, nahiko pobre eta ezbeharrean hil zan, Zozobarro baserrian, 1881ko zeian. Zaparrada batek arbatuta, ez da? Hori dino die, bai, zaparrada bai, pulmonia edo bai. Pulmonia edo bronkitis bat edo. Gazterik, itxura zarra eukan, baina 60 urte, eukazan besterik ez. Baina hor dago, Iparragirre eta Domekan bere gitarra horrekiko dugu eta bere kantuak eta bere espiritu horrengo da. Esan dugu, sasoiko testu inguruan kokatu behar direla kontuak noski, baina ze garrantzitsua, onelako ikuskizunen bitartez azkanien transmisio lan hori egiten dugulako, nordan erakutsi, baten batek ezpadaki bai, hurbildu bere obrara, garrantzitsua da guztia eta ulagainen onelakoak ikustie, esaten gabiltz, testu ingurua jarrita, oso egokiak direlako onelako obrak eta onelako letrak eta onelako pertsonaiak gaur egunerako bai, ez da? Benetan, eta aurten egin da, nigaz egongo da lehen estudiat izatea, Gorka Hermosa akordelaria, bera urretxuarra da, eta beragaz be parte hartu izan doanik... Urretxutik mundura? Hori da. Oholtzanen egon gitenko Euskal Telebistan. Hori da, eta bera betorrenko da Domeka hontan, eta, Iparragiretaz egin dira, neupe pare bat elekutan egin izan dut, baina, urten, oztopo hau daukago gainean, baina zu izan duzuna. Beharrezkoa dugu ezagune gaztea, ze jente gazteak, ez daki, zuk edatzen badutzazu, 30 urtetik berakoa nordan edo zer dan Iparragire eta Bilboka kalea do, baina askoak ez daki nordan be. Eta da, gu daukagun kantaririk ezagunetarikoa edo ezagunena eta bere kantuak hor dagoz, ez? Oraindik kantatzen dugu, hori gitxita gertatzen da, 150 urte geroan, munduan zehar, kantari baten kantuak ezagutzea eta kantatzea, hori gitxitan gertatzen da. Ia inor animatzen da, orain pelikula honak egiten dira Euskal Herrian, nik idoi egiteko fresnago, pelikula hon bat egiteko, ze 19. mendea da oso esanguratzua. Eta esan duguna, abenturazko bizitza bat eramaten du, romantizismo honek eta leku danatan dau, eta esan dakoe, romantizismo horrek bultzatuta azkanien horrelako eroiak bat direlako, poza, drama... musikal bateko, liburu bateko, pelikula bateko protagonista. Ni beti esan dut, Braveheart bat behar dugu euskaldunok, gure historia, 19. mendea oso da erakusgarri, ez? Torriko da igual. Gontzal, badakitxe, basabiltzate, azken txamponetan gainera ensaioekin eta jendasko koordinatu behar, eta, Domekako ikuskizuna ederto joan dadin, iazpada azkena, esan duguna, pandemia egoeran onelakoak prestatu egiten ditugu, da gara ikusi ze irten bide izan dezaken, baina, prestatuta dagoen Iparragirre obra hau, sorterik onena, opa dizuete dan hori ederto pasa, lan hau egiten, badakitxe basabiltzatela, gainera, ederto pasaten eta lan handia egiten, eta apurtxuet egoerari, eta entzungu, iluntasun honetan argia purbet emotera etor zaitezkete kulturgiloak bebai? Beharko, ze ez da egoera danontza da txarra, eta kulturgilentzat, zer esanik ez, bakizu lan dago zen. Eta, pandemia hau etorriakoenean, ni neube barruan sartu eta kantu bat egin eban, hau dela eta hori da, esperantzari, esperantza ilunduran daukagu, baina beharrezkoa dugu, esperantzari barik eskara ezer, eta
horre egin nuen kantutxo bat bai. Ba, zeu entzuten, amaituko dugu elkarrizketi, Eskerrik asko. Gontzal Mendibil, eskerrik asko etortziarren beti da ederra, zuaz berbaitxi, Eskerrik asko. Hartuleko mesedez. Gontzal Mendibilen kantuarekin, agurtuko gara, baina zientziaren atalan, Ana Galarraga dator, Jose Ramon Etxeberriarekin, Manueleko Onasaria, emango diote berari eusko ikaskuntzak aukeratuta, ba, zientzian euskararen ekarpena saritu nahi izan da sari honekin, egia esan elkarrizketa ederra daukagu aurretik bai, baina esan dakoa musika apurtxo bat oraina osagon. Zerbait berri zetorrela inork etzekien, mundu hau aldatuko zela ustez bai genuen. Bat batean ez ustean etorri zen dena, harri bat dut bihotzean itotzen nauena. Begi biztan da okerrago gaudena, begi biztan da gure zintasuna. Sentipen agortezinez guztiok arduran, halakorik ez da inoiz sortuta munduan. Gizakiok lotan geunden teldu zen hau dena, nolatan izan ote orain gondamena. Begi biztan da okerrago gaudena, begi biztan da gure zintasuna. Edatu da, ondatu da gure ikusmena, tupustean ilundu da guztion almena. Gaixo zeuden ta joan diren ezin agurtuan, oroipenez doluminez zaudete gogoban. Ta esperantza dugu ezin besteko, esperantza gero argitzeko. Abailduran diren horiek unkigarrian, samin osoz ta txekabez gure memorian. Zenbat gozagaiz dugun eta zenbat ez beharreko, zoriona, zorigaitza biok bat bateko. Ta esperantza dugu ilundu zaiguna, esperantza orain behar duguna. Esperantza dugu ezinbesteko, esperantza gero argitzeko. Esperantza da ilundu zaiguna, esperantza orain behar duguna. Opa, Gontzal!